zorionak, nanoi, Berezi dezue. Eta zuek ikusita gogoratzen naiz, ni hasi nintzen garaia, zete bai, ez da. Ni hasi nintzen bertxotan 11 urte nituela. Zumaiako bertxo eskola. Hasi nintzen eta, claro, zuen adinarekin hasi nintzenean, inoiz ez nuen pentsatuko, itxarok esan dituen gauza guzti horiek egingo nitunik, sekula, ez da? Zein pentsatuko du egingo ditula pelikulak, liburuak, diskoak, abeslari eta talde famatuentzako letrak eta kantuak, eta zein pentsatzen du horretan, igual egiten duzu ametxetan, ez da, baina, oso urruti dago zerra bezala da, eta gainera bizitza luzea da, eta ez dakizu bizitzan zehar, zure bidea nolakoa izango da, eta behar bada orain gustatzen zaizu idaztea, baina igual gero ez, behar bada orain bertxotan egitea gustatzen zaizu, baina gero igual beste zerbait gustatzen zaizu, behar bada 18 urtekin ikastera joaten zera kanpora eta igual ez dezu nahi gehiago bueltatu, behar bada enamoratzen zera ez da egin horretaz, eta beste guztia usten duzu, ez dakizu, ez da, bizitza maratoi bada, eta maratoi horretan abentura luze bada dena, eta faktore pilo badaude aldatu dezaketena zu buruan daukasun gidoia, zure bizitzaren gidoia, eta eskerrak horri, eskerrak ez dakigun zer gertatuko den, ez dakigun zer izango garen, eta pausoz baten gara gure burua eraikitzen nik 6-7 urte nituenean ez nekin ondo zer nintzen ere, eta buruari buelta asko ematen dizkion, nolakoa oten nintzen. 11 urtekin bertso eskolan hasi nintzenean gazteleraz pentsatzen nuen. Eta bertsoak egiten nituen euskeraz, baina nire buruak funtzionatzen zuen gazteleraz. Eta orduan, lan bikoitza egin behar nuen. Eta gainera ez nuen euskera dominatzen gehiegi, ez da? Dominatzen nuen, hitz egiten nuen, baina etzen oso aberatsan den euskera. Eta horrez gain, nire aita eta nire ama etorkina ziren. Etorri ziren Extremaduratik eta Zamoratik. Zue badezue gurasoetan norbait etorkina? Zenbatek daukazue? Kanpoan jaioa, aita edo ama. Badituzue? Gutxi ez da? Zu Gerrixka, bi. Bestetik 3, ez da? Beste guztiak hemen jaio dira. Eta aitona monak, kanpotik etorriak? Aitona monak, bai? Badituzue batzuk, ez da? Nere familian ni naiz lehenengo euskalduna. Eta nire aita eta nire ama, ziren 1900 eta 50 inguruan. Aspaldi, ez da? Prehistoria. Eta orduan, nik ez duen inoiz bertso bat entzun. Ni bertso eskolan hasi nintzen, sekula bertso bat entzun gabe. Baina asko gustatzen zitzaidan idaztea. Eta batez ere gustatzen zitzaidan irakurtzea. Ikastolan, jolas garaian, askotan ez nintzen ateratzen, irakurtzen gelditzen nintzen. Eta bazkaltzera jute ginean etxera, bazkaltzen duen, eta horreka batian liburu hartzera jute nintzen, eta irakurtzen hasten nintzen. Eta gauetan ere bai askotan, irakurri. Baina ez nuen sekula bertso bat entzun. Baina bai gustatzen zitzaidan historiak kontatzea. Gustatzen zitzaidan espresatzea, nire sentimentuak. Nahiko romantikoa nintzen, enamoratzen nintzen, ez nuen bat ere ligatzen. Bakarrik ligatzen zuten futbolean honena ziren, mutiletan. Eta bani ez nintzen honena. Honenetakoa ere ez. Eta orduan
sentimentuak adierazteko idazten dituen bertsoak, ez da. Baina ez dituen oso bertsoak idazten, ze gazteleraz pentsatzen duen, eta euskaraz egin bertzidan. Egun batean txapelketa batera, nire lehenengo txapelketara, zuek bezala lehiaketa honetan, eskolarteko bertsolari txapelketa, Gipuzkoakoa, oraindik badago, eta bertsoak idaztera, eta kantatzera atera nintzen eszenatokira Zumaia, nire herrian. 300 persona zeuden entzuten, hemen bezala, baina 300, Zumaiako zina beteta. Eta nire dauzkan 11 urte. Zeinien dauzkamen 11 urte, norbaite baditu? Zue bezalakoa nintzen. Atera nintzen, eta ariketa bat zan, 4 rimak emanda, 4 oinak emanda, bertso bat egitea. Eta 4 rimak ziren, etzi, etxi, hautsi eta erakutsi. Eta nik hartu nuenean papertxoa 4 rimekin, etzi eta etxi. Joder! Zer rollo da, ze txungua. TZ, TS, zein da diferentzia. Zein da, esan nahi bakoitzarena. Banekien bietako bazela denboraren kontua. Baina ez nekien etorkizuna zen, iragana, orainaldia, zetenak nasto egiten dituen. Etzi damu, eren egun, gainera ez genuen etzi esaten genuen biharko pasatu. Eta ez nekien zer esan, rima horrekin ez nekien zer esan, eta pentsatu eta zue bezala jendea, zinea beketa, nire herrian, eta ja jendea estulka, ez da tipiko estula, aspertzen azten geranean, ja luzea egiten dela. Eta, zerbait esango den. Eta esan duen, etxera joateko esan zidaten etzi. Eta, mira, a ver si cuel. Eta bukatu zenean jetxin nintzen bera, eta bertso eskolako bestek esan ziren, baina tontua aiz. Baina ze esandek, nola etxera joateko esan zidaten etzi. Hori imposiblia da, baina ze esandek eta zoauta alago eta ni bat disimulatzen, ez da. Ez que blokeatu naiz, nervioso, eta ez da gizar esan deten, atera zaidana, eta ez nintzen kapaz onartzeko ez nekiela, etzi hitzak zer esan nahi zuen. Lotxa ematen zidan beste jendeak ikustea, nik ez nuela euskera dominatzen hainbeste, ez nituela hitz batzuk ezagutzen, denentzat normala zirela, lotxa ematen zidan. Hori zen, nire egoera. Lotxa ematen zidaten nire abizenek, abizen erbaldunak bidelako. Jo, Maia bat, abeja Maiarekin egin zidaten txisteak, gustatzen zitzaidan abeja Maia, eta bigarrena Soria, zitzaidan gustatzen. Hirugarrena Herrero, eta laugarrena Kriston lotxa ematen zidan, Valderrama. Valderrama ematen zidan lotxa izugarri. Valderrama. Nire aitaren izena ere zuen inoiz izaten. Eta aito da modenak ere ez. Nire aita da Leopoldo. Nola leike un jaio berri bat Leopoldo jarri. Pentsatzen da. Umea baino luzeagoa da izena. Leopoldo Maia. Nire aitona Arcadio. Arcadio. Ez nuen inoiz izaten. Amona Leonides. Zelotxa. Denak ziren, Nekane, Amaia, Maria Sun, Juan Mari, Inaxio, nirian Leopoldo. Zura manua da, hemen Bergarako ezagiz, Angiozarrekoa, bestia, osintxukua, bestia, eta niria, Cabeza del Buey. Cabeza del Buey, herrikoa, Estremadura, zelotxa bat zidan. Nik euskalduna denuen izan beste guztiak bezala. Eta nire ustez, ni ez nintzen. Txorakeri horiek euskan sartu eta buruan. Baina jarraitu nuen bertxotan,
jarraitu nuen, eta hurrengo urtean ja finalera sartu nintzen. Ja saria irabazi nuen zu bezala. Hurrengoan ere finalera. Hurrengoan Gipuzkoako txapeldun egin nintzen. Eta 17 urtekin Euskal Herriko txapelduna izan nintzen. Eta 18 urtekin hasi nintzen kantuak idazten, musika taldeentzat. Ezagutzen duzue, ez dakit, Gora Herria kantua, Guazenen ere kantatzen dute. Hori nik idatzen nuen, nire lehenengo kantua hori da. Edo ezagutzen duzue Emoiztasuz musutxuek. Emoiztasuz musutxuek, maitie. Hori ere, Guazenen kantatuko dute. Guazenetik ere, ezagutzen dituzte. Hori enamoratuta nengoen batean idatzen nuen. Beste disko batean, Gari izeneko kantante batentzat, idatzi nuen Emoiztasuz musutxueken bigarren partea. Agur eta ni banoa. Ez nuen lortu musutxuek ematea, eta beste kantante baten diskoan, nire biografiaren beste kantua idatzi nuen. Jendeak ez daki, Gero Bilboko neska batekin ibili nintzen.